Bat, bi eta hiru. Nola da, dikaren zeixo. Egurre ikusi zen, nire ustez, nik eldebizu janan arabera, niko... Burgu hori eta bekire urte gire egiteke. Oin bai. Aurretik bora arte zaken, egin gauden dikikinea, pasatu dira, ez, nebilen ondo, jos! Waar, hè?
Sama. Laja galdu, xo? Miraztu da, osa. Oso dolartire uste duzuek auskaldeko azten duen nola iran, baina aurrea zen nahi da duzen euro. Guantxe duzuek, hau ema, txalo bat zoniko zeranak erazun dela da, nare duze, erikotita. Eman beste bate. Bastante garbitu diela ematen du, argitu diela, edo bukaera nolako izango da. Venga, xo, segi. Honela. Hau, txe, oin bai, hau bai duen. Oi,
baita debutarik inetu genuen bizketan bertsolarik eta aiatu gutziet, Laja Audin zanan seme Jose Luxe emendaldi jola debutari baita ere plaza honetan eta debutari ez da, Fabi hemen baino bai joku edo erakustaldi hau eta Audi beren, honek hau saiatuko aiken egin da gau baino esan egorre Argau zaila hondik imaginotan diz, etxen indakoak ego plazan dizila egiuta adien, asuntoa da, esku banakin, botila bakutzei, esku batekin batik arastekin bestekin eta lurrek entzea, puin botilak alkal ikilu gabe. Pulsun gora jasotzea, ez noski muturretik, bera hotik helduta. Eta bat bakinik, hortan, egiten ez, zehazki baino, botila hundirik askoki heltzen gaioa, dana barri hontakoa, aberdea behintzat animatzen da, beste hozitik nahi bado bai. Zuk esan babi, noiz saiak kera ino duzu? Bai? Ba, ez dakit, aberra, zai zetio ez da demaskon altxitzen more, hain dine hongo da. Kontako jut, bat, bi eta iru, bi bat zehan hori, aber. Esku garra bito Espainia eman, erretxin miskat. Oingo bai. Ondo. ¿Este plato? ¡Canso! ¡Hostia! Vale, saiatzea. Eskultiarra deu, argazkilari ona guain bakarra bat egitatzea betza nahiko nuke, makineko mobilik eskun bat dira. Ui, Ibon hori. Ibon errazu. Errazu. Gurutzen horrein marka desente utzitakoa, handi horre uste dozitzen du. Abomero, Intentzioan eskaztia. Kutxu gabe, behagala. Hola. ondo.